Estáis muchas parroquias. Ez dakite, gaur arte, zuek, entzun izan dezuen, hizkuntza logiaz zertaz aritzen garen. Ni pixka bat, bokatu nahi dut, hasiera batean zerbaitik ari gari honetaz hitz egiten, eta saiatuko naiz, bidea batzuk, ematen horretan. Euskarari buruz hitz egin behar da, euskararen bizi berritze plangintzaz hitz egin behar da, eta baita batez ere hitz egin behar da euskararen iraunkortasunaz. Euskarak daukan etorkizuneko aukerak nola baliatu hortaz hitz egin behar da. Eta zerbaitik plantatzen nahi gehan hori, bidea nagusi plantatu nahi ditut, alde batetik, ipini ezagun muga, egun hauetan askotan hitz egin zen dut, ipini ezagun muga, probait, plangintzak egiten hasi ginenetik, baina da berroita bost bat urtetik ona, gauzak asko egin dira, batzuko beto, ez batzuko gerago, baina badokago, eta nintas hitz egin zen dut badokago sensazioa, bueno, ba, akaso aldaketa batzuk egin beharko ditugula, plangintza aletan, arrazoi asko tarteko, baina aletako bat da, gizarte asko aldatu dela. Laro egarren amarka datik honean, gizarte asko aldatu da, eta hor, bueno, bintzat, pentsatu behar dakau, nola plantatu emelik aurrerako euskarakiko plangintzak nola egin behar ditugu. Zertarako egiten dugu, beste gandira planteatu behar duke, batez ere, ekologiak gure ustez ematen dizkigu, bueno, ematen digu gaiari begiratzeko modu berri bat. Honek ez du esan nahi orain artekoa ez denik baliozkoa, baizik eta saiatzen egia balio berriak bilatzen, argudio berriak bilatzen eta eragiteko modu berriak bilatzen. Eta irutzen zidu ekologiak ematen dizkigula tresna eragiteko maila desberdinetan, bai nazioarte mailan, irutzen zidu hori oso importanta dela, nazioarte mailan, komunitate mailan, hizkuntz komunitate mailan, euskararen komunitate mailan, eta baita Euskal Herri osoan, hau da Euskal Herri osoan bizitzea Euskal Hiztunak eta Euskal Hiztunak ez garenak, eta baita ere, ekologiaren bidetik ematen dizkigu argudio, ez dut esango balea, baina beste argudio batzuk, maila, normalakoaren maila ere eragiteko, hala, praktika pertsonaletan ere eragiteko argudioak ematen dizkigula pentsatzen dut. Asi horretik, bueno, itzaldi hau nik hiru ataltxotan banatu dut, alde batetik, lehenengo itzengo dugu ekologiaz, ekologiaren historiari buruzko lau bost ideia besterik ez dut emango, nahi itzen zer kokatzeko garrizkoa dela, ekologiari buruz, ekologiatik ekologismorako saltoaz, hori izango da, lehenengo partea, bigarren partean itzengo dugu hizkuntz ekologiaz, berorretak, eta azken, ia lortzen den, praktika ekologikoak hizkuntzaren arloan nola irudikatzen ditugun azaldu nahi dute. Beraz, lehenengo parte honetan, ekologiari buruz hitz egingo dugu. Bueno, hemen daukazue, ikusten duzue irudiek, ez, en fin, irudikatzeko nun kokatuko genukeen pertsonei hori. Ernst Haeckel da, hau Alemaniako biologo bat zen, eta esaten da, hau izan zela, lehenengo kasunetan biologoa, ekologia terminoa erabili zuena. Eta hitz egin zu, 19. mendean, biologoa zen bera eta Darwinen jarraitzaile sutsua zen. Imaginatu, hitz egiten egiala Darwinismoaren garaia, ekologia kontzeptu modua plazaratzen duet ekologia dauka iruzutar esango nuke. Alde batetik, aztertzen du izaki bizidunen, izaki bizidunen banak eta ugaritasuna, eta batez ere, izaki bizidunek bizitzeko zen motatako baldintzak behar dituzten hori aztertzen du ekosistema kontzeptu horrekin. Uztet, honen guran, dena badakigu ezagutza bat ekosistema bat zer den. Eta baina, bueno, la definitzeko esako genuke ekosistema dela bizitzarako ezinbesteko harreman sarea. Hau, plazaratu zuen, esan bezala, emeretzigaren mendean, horak liburu horretan, morfologia izrela dezorganik, eta mia beratzen, mia sortzen dut, hiru logita seian, plazaratu zuen zera, ekologia kontzertu. Bueno,
ekologia kontzeptuan jarritzen da, hemen dialogo batzuk eta bat gauzkero dut izatea harremana kasunetan. Hau da ekosistema bat, eta ekosistema ikusten da izak bizi duen arteko harremana. Nola izan behar du izaki bizi noiek bizi daitez. Ba. Badato, mende bat pasala, justu mende bat, berantago, tortzen da, Eina Jauet, ikusten duzu itxuraz ere, ez da gendiri gogoratzen dituzka bat, gure garaiko, zatik Arestiren garaiko pertsone bat, hau Amerikarra zen, hizkuntzalaria, eta konturatzen da, ekologiak egindako ibilbidean, hainbat gauz aplika daitezkela hizkuntzaren arlora. Hain da horrela, planteatzen duela. Itzen dezagun hizkuntz ekologiaz, eta hizkuntz ekologia izango lizateke hizkuntzen banaketa ugaritasuna eta ingurunearekiko harremana aztertzen duen zientzia. Hitzez hitz hartzen du Haeckelek planteatu zuen kontzeptu bera. Baina parekatzen du espezia, izaki bizituna eta hizkuntza. Beraz, aztertu nahi du hizkuntza bere testuinguruan, hizkuntza bere ekosisteman. Eta hau da oso kontzeptu importantea, ez darako hizkuntzalaritza hutsak egiten duen azterketa bat, bezik eta hizkuntza bere testuinguruan aztertu nahi duen idea bat zeratzen du, ez? Lanzaratzen du. Hau da, ekosistema kontzeptua hizkuntzen arloan. Gero saietu gogea pixka bat sakontzen honetan, eh? Eta hori lanzaratzen du, Ecology of Language liburuan, artikulu batean, 1970ko urtean. Beraz, 100 urteko epean, idea berbera gertatzen da. Baina, zer gertatzen da? Zer gertatu da 100 urte horietan? Gertatu da ekologiak, ja abazatzen duten, ekologia hasieran azten da aztertzen eta horren inguruan ausnartzen eta horren inguruan planteamentuak egiten eta batez ere proposamenak egiten izaki bizitunen bidetik. Eta ja, erabakitzen du ekologia ez dela zientzia bat bakarrik, baizik eta gertatzen nahi denaren galeraren aurrean erantzun bat eman behar duela. Hau da, 100 urteetan ekologiak jasaldu egin du ekologismora. Nola esango duke? Hizkuntz ekologia sortzen denerako, ja hasi da munduko bianestasunaren inguruko galeraren aurrean erantzunak eman behar, eta ja, ekologia ez da bakarri deskribatzaile, ez da zientzia deskribatzaile, utxa baizik, eta ekologiak berriro, edo, funtsan dauka, galeraren aurreko erantzun beharra. Eta horretik, hizkuntz ekologiak hartzen du kontzeptu hori, galeraren aurrean, hizkuntzaren galeraren aurrean, erantzun behar hori hartzen du behar, eta hori landu nahi du. Baina, 100 urte horietan, ez du bakarrik egiten izaki bizitune inguruko hausnarketa eta planteamendua baizik eta hemen ikusi duzu, ia, sartzen dut, hau zak eta zauna egiten zizu, Iruñan da Donostiko igel bat. Eta Donostiko igel hori, nunbait, da igeldon dagoen espezie bat endemikoa itzunaz eta galtzeko arriskuan dagoena. Beraz, horren inguruan Donostik hartu du simbolo bezala eta hartu ditu neurri batzuk igel hori babesteko. Beraz, izaki bizitu baten, espezie baten, galeraren aurrean erantzun edo erreakzionatzeko modu bat da. Baina horren aldamenean, izaki bizitu aldamenean, ipinez beste irudi hau eta irudi hau adirazi nahi du, horrein izaguna den, esate baterako, ba, antxuaren gaina. Momentu batean, izaki bizitunek badauzkate arrisko batzuk, detektatu da galera arriskoa badaudela, desagertzea arriskoa badaudela, gizakiak egindako aktivitatearen ondorioz desagertzea arriskoa egon daitekeela, kasu honetan etxoaren kasuan, eta neurri batzuk hartzen dira hori babesteko. Bueltatuko behar gehienetan, baina behintzat ikusten nahi nuke bi alde daudela bat, naturaren babesa eta bestea gizakiak egindako zerbaiten aurreko erantzuna. Beste egitea bat da, gizakiaren aktivitate ekonomikoa edo garapen moduaren ondorio kaltegarriak aztertzen ditu eta horren aurrean erantzuten du ekologiak. Hau da, poluzioa,
mota desberdinetakoak, oluzunena arabera ekologiak eta ekologusunak oso naztertzen egin berotz efektaren arazoak eta horreta. Eta hemen ikusti ipini dizuet, hau da, seigarren kontinenta deitzen zaion bat, hau da, plastikoz betetako iparraldeko itsasoan dagoen kontinente bat plastikoz osatuta, nunbait, itzultzen de plastiko pilo bat, ozera noan dagoen plastiko pilo bat, nunbait, korrienten arabera, aita, trinkotzen eta zera. Hau da, egiten, nola egiteko, soluzio handirik gabeko hondamendi bat. Hori, horien arabera, zendaz, gizakiaren eragin ezertatzen dela, eta horren arabera berotze efektuak eta nola egiteko beste krisi batzuk sortzen ari dira mundu maila, izaki bizidunek daukaten mundu mailako galera arriskua, eta horrek izan ditzaken eraginak gizakiak eta munduan, lurran. Eta beste krisi importante batzuk, ari ez krisi klimatikoa, krisi energetikoa eta elikagai krisia. Gai honetan, eztabaidak egon daitezke, iritziko trajariak egon daitezke, eta, bueno, nik gomendatuko nuke, erraz, baina gutxi, egon zen Josen Azkarragaren zera, hitzaldi bat, eta nik gomendatuko nuke, entzutea, eskura dago, baleiteko bakunean dago, eta praktitzu bat hartuzkero, erutzen zen, bat dagoela hor, zer kasi. Bintzat, planteamentu maila, erakustu maila. Beraz, hau da ekologiak ematen duna, deskripzio bat, zerretik gertatzen den, eta praktika ekologiko batzuk planteatzen ditu. Zer praktika klaseak planteatzen ditu? Ungaite zen, esate baterako, urbildu gaite zen, gure ingurura. Altzakia ezin hori daukago zumaian ikusteko zenbat leku eremu babestu ditugu. Nik amenekin ditut, uagunetik aterata, esterik gabe, zumaiako algorri interpretazio zentotik askutakoak, iru adibide. Badozago, irugune natural, zumaian bakarro denak, ikuspegitik oso desberdinak dira, zan daidet, esate baterako, bioanistasunaren gaia asko lantzen da, erakusten da, eta babestu beharra neurri bat erbitzat hor azaltzen da, zerretik babestu baten, eta horretu bat. Bigarren askoetan, San Mielko gune naturala da, babes neurriak ere hartzen dira hor, baina oso ez da bari desberdineko gune naturalak dira. Eta erugarren hau fitxaren kasua, nahi atentzion dira, ematen dut honek, izan ere, bai, ekosistema zaubaren berezitako ekosistema bat da, baina genin atentzio bat editen akasunetan, hori baina behio da, esaten diguten, eta nik ulertzen erdetena, baina fio naiz geologoak zer esaten duten, gune horretan dagoen historiaren ezagutza interesatzen zaitu. Asko, egiten zait, agerian ez dagoen zerbait, pixka bat, pixka bat ezagutu ezkeo, oso deigarria da zen mailatako historiaren gure izatearen informazioa dago. Beraz, irugune natural, bat ega gehiago, baina irugune natural errilean bertan. Eta, kasu bakoitzean, neurriak hartzen dira, hori babesteko, kasu batzutan babesteko, edo sustatzeko, edo kasu batzutan alako landarea azidezan, neurriak hartzen dira. Eta neurri horiek askotan eragiten dute norbanakoaren mugimendua. Hau, idea funtsesko egiten zait, neurriak hartu behar horretan, gaietzen dela behar generala bat norbanakoaren gainetik. Hau da, kasu honetan, bezagutzen dut, hau gabeztu behar bat da, esiak ipintzen ditugu, eta hor, paseatu nahi izan ezko, ezin da paseatu, esate bat dut, ez? Edo, prinsipioz kaltetuak izan daitezkeen arrantzalek, bueno, gaientzen da, babestu behar hori aktivitate ekonomiko horren nahi. Beraz, horra dago, badago zera bat, erantzunkizun gai bat oso ondo etortzen dira hizkuntzapolitikaren erabateko. Beste, Euskal Herriko beste neurri batzuk hartu direnak eta bat. Bukatzeko, zerakin, ekologiaren ikuspegitik,
ekarri ditut idea batzuk bakarrik mundu mailan zenbat handiko ideak garatzen ari hartzen bada handiko zenbat handiko iniziatiba egitera idean ekologiaren ikuspegitik bai biodiversitatearen zaintzaren aldetik eta bai gizagarapenaren ereduaren zalantzan jartzea. Ekologiak azken finean egiten, ekologia egiten nahi den azken finean da, gizakiaren garapen eredua kolokan jartzen eta alternatiba balizko agantzat planteatzen. Zer da azken aldian elkar lotzen ari dena ekologiaren, ekologismaren ikuspegitik. Kolapso edo mundu mailako problema ekologikoa hauen aurrean, hasieran lotzen zen, nolabait esan, garapen eredua, esaten nahi gena, garapen eredua eta ingurumenaren gaia. Baina azken urtetan, garbi ikusten ari da, baita gizakiaren, gizartearen aurrerapena ere osatu behar dela. Ez da bakarrik, ez da bakarrik alderdi ekonomikoa, baizik eta kultura administrazioa ere aire sartzen neurri batean garapen alternatibo honetan. Beraz, frantsesa dago, baina iraunkortasunaren kontzeptua hemen jokatzen da, iraunkortasunaren kontzeptua dago oinarrituta baldin eta ingurumenean, baldin eta gizartearen garapena eta baldin eta alderdi ekonomikoa modu orekatu edo alternatibo batean garatzen baldin bada. Horietako bat edo beste berri dituko honezkero, bada desantza pentsatzeko ba, problemak egon daitezkera. Beraz, ikusteko modua globala da, nola baita. Beste adibidetxo bat esaterren, hau da, ez dakit ezagutzen duzuen, baina ezagutzeko moduko zera bat da, bueno, milurteko helburua deitutako programa, nazioarteko programa batean, orain arte aipatzen zen, hemen esandakoa, aipatzen zen garapen ekonomikoa eta ingurumeneko garapena zaindu beharra mundu mailan. Eta ongia hasia planteatzen helburu horiek, helburuak dira ba munduko pobrezia erdira jistea emakumeen eta gizonezko arteko berdintasuna neurri batean lortzea eta bat. Horietako bakoitzan planteatzen era hizkuntzak eta kulturak zer pisu da. Beraz, hemen ere badago lotura bat zakin. Beraz, atalanekin bukatzeko idea nagusi batzuk ekologiaren inguruan. Eta basiko nahi, ja, hizkuntz ekologiaren. Importantea da pentsatzen gizagarapena ereduaren aldaketa bat proposatzen dela, beraz, praktika ekologiko norbanakoak ez zentzuri baldin badute da baldinetako, katzen baldin bada mundu mailako testuinguru batean. Garrantzia handia du tokian tokikoak zer praktika, zer azterketa eta zer nolako eredua plantatzen dira tokian tokikoak mundu mailan duen eragina eta kontrakoa, baina nik uste oso importantea dela tokian tokikoa beste alde horretatik. Importantea da bat ere ekologiatik datu ideia bat, uniformitasunaren ideia, hau da, homogeneizazioaren ideia, homogeneizazioa bai bioanistasunaren ikuspegitik eta baita kulturaren ikuspegitik, horren horreko identitatearen erreplikazioa nola baita esan, anistasunaren balioa eta bar. Honera nio, ekologiaren ikuspegitik. Nik azpimarratuko nituzke, jarraita horretik, niri behintzat atentzio handia zimarratuko dituzke bi ideia ekologiaren ikuspegitik, bat alde batetik ekologia, ekologismoa sartu ditu horretan, bi ideia. Irutzen zait, irutzen zaigu, esan, ekologiak egiten duena da, ekologiaren ikuspegitik, plangintza guztietan, gainditzen da, importantzia edo garrantzia handiago du, hartzen dien erabakiak, erabakien eraginek gunetan izan horrez, ondorengo belaunaldientzat izatea. Parean jarriko bagenitu, bueno, zer ondorio ditu gure belaunaldikoak, edo ondorioak gaientzen dena da ondorengo belaunaldiak izango duen onura edo ondorioa dena delakoa. Hori lehenengo, beraz, badago denboraren ideia
permanente bat. Edo zein erabaki hartzen dela, mezu guztietan, edo zein erabaki hartzen dela, gainentzen da, ondorengo belaunaldia. Ondorengo ez da, nire belaunaldikoa baitzik eta ondorengo belaunaldien konzeptu hori. Hori bat, eta bigarren idea, zumarratu nahi pesegia horretik. Bigarrena da, iruditzen zait ekologiak egin duena, da, norbanakoaren praktika nolabait plantatzen du mundu mailako eragina izan dezakela. Norbanakoaren praktika badu eragina mundu mailako egituran. Hau ez da iruditzen zait niri, ez bat eta ez bestea, ez da ekologiaren esklusiboki gertatzen den zerra. Baina iruditzen zait ekologiak eta ekologismoak lortu duela, neurri batean behintzat hori azpimarratzea. Bide jale, bat, horrengo belaunaldiak, ondorengoek, zer, eta bestea, norbanakotik gizartera, sozializazioa. Nik uste, ekologia zitzaiten dugunean badaukagu, arrisku importante bat, torparatzeko izak bizimuna eta izkuntza. Eta askotan erabiltzen duen metafora bat da. Izkuntza izak bizimuna dira, eta hori bizi behar dute, eta horretik, eman gertzen dugu, elikatze zer elikatuko duen, eta elikatzen espatu bat da, hipo da, eta bera. Bueno, ez da horrela. Ez da horrela. Nik hemen ikun ideza, metafora biologikoa ditzen zaio, hau esautuko ez, izkuntzen argola ditzen zaio, eta hemen ikusten da, bueno, jatorri batetik edo, tronko batetik nola garatzen dian, da metafora bat, egitik bat, nola garatzen dian izkuntza desberdinak, familie desberdinak, eta banatzen duten dian demoraren poderioz izkuntza bat abesten alboan. Baina, hori importantea da, pentsatza, ez da izak bizitun bat, izkuntza, zehala balitz eta horrela erabiltzen da, izak bizitun abalitz, naturaki, jaio, hasi eta ekolitzateke. Beraz, hori ideologia matxurrak erabiltzen du, Darwin soa ditzen zaien ideologia matxurrak erabiltzen du, eta horrekin, justifikatzen ditu hizkuntza desberdinen arteko hizkuntzen arteko jerarkizazioak. Hizkuntza batzuk handia batia berez, polita batia berez, batez ere indartsuagoak dira berez, kapazagoak dira egokitzeko berez, horrelako behin da berriro aurreiritziak sortzen gara. Eta batez ere, garatzen espaldimaria eta jendak itzegin nahi espaldimaitu da berezko saitasunak dituelako. Hori da ideologia honek markatzen da. Baina, oso importanta da pentsatzea erabilpen bat da, metafora bat da. Eta segitzen dugu horrela hitz egiten, eta aspaldik horrela eta horrenkan jarraitzen dugu horrela ikusten. Behintzat, askotan egiten duguna da, hizkuntza izak biziduna izan ordez, espezie bat bezala ikusiko bagenu, oso ondo funtzionatzen da. Espeziak ez dira hiltzen, desagertu egiten dira, baldin eta kanpokoak nolabait bizitzen usten ez badiete. Hizkuntzei gauza bere gertatzen zaie. Hizkuntzak ez dira berez hiltzen, baizik eta kanpoko eraginek egiten dute jendeak ez hitz egin ez dezake. Hori da, importantea egiten zait, oso garbi ikute izatean. Hizkuntza ekologia. Jarriko dugu berriro, ekologia hitzegin duguna, zer da hizkuntza ekologia? Hizkuntza ekologia da zientzia bat, ekologia bezala, zientzia horretan aztertzen du, aztergaia den hizkuntza, baina hizkuntza bi bidetatik aztertzen du bat. Hizkuntza bere testuinguruan bere, ingurunean bere, ekosisteman bere, mundu batzen da, hizkuntza zer da, hiztuna komunitatea. Hortaz, piskalakeiago zego dugu ondoren, baina oso importantea ikustea, hizkuntza ez da bere zerbait, baizik eta ikustea da ze lekutan eragiten den urrengo belaunaldian, lehen esan zela urrengo belaunaldiak erabiltzeko modan izan ezaten. Hori da bat, hizkuntza bere testuinguruan ekosisteman, eta beste gaia da, aztertzen dena da, hizkuntzak ukipen egoeran da denean, hizkuntza asko, bi, iru, lau edo gehiago elkarten da denean, zer gertatzen den hor guztia. Oza da, hizkuntza komunitatean eta beste gauza da, hizkuntza desberdinen arteko harremanak. Hori, irudikatu ezakezu, oso erraz. Baina, zientzia izan ez, egiten duna da, zientzia guztiek bezala,
fenomenak deskribatu, zer gertatzen ari da. Aztertu eta deskribatu eta gainera esaten du zergatik gertatzen den eta batez ere nahi du jakin zer gertatuko den, ez? Zintza guztiak ez. Baina ez da horrekin, ez da horrekin konformatzen etika balio batzuk aplikatu behar dizkio ekologiak egiten duen bezala. Ez, egun, ez da nahikoa ezagutzen, aztarako hizkuntzalariak badaude. Badaude, badaude, deskriptzio hortzetarako ez da nahikoa. Hizkuntz ekologiak fenomeno guztiek baliotiko batzunkin iragazten ditu, eta oinarrizkoenak, nire bia ipatuko ditut, oinarrizkoenak aniztasunaren balio unibertsala eta berdintasunaren printzipioa. Zer esan nahi honek? Aniztasunaren balio unibertsala, bi aniztasunaren kasuan bezala. Ez da behirak ez egon izan dira. Hain importantea atera igela desagertzea, hain importantea atera bioanistasunaren galera, hain importantea atera segia izkuntza edo berreun egotea mundua. Ez da behiriek egon dira, baina gaur egun, esango nuke oroak, onartuta dagoela berezko balioa badutela, baduela izkuntza anistasunak izan ere, izkuntza bakoitzak da historiaren presentzia bat. Iztun talde baten oraina. Eta bero horrek ematen dio balioa. Eta berdintasunaren printzipioa oso importantea da, jutzen zaigu. Azken finean, berdintasunaren printzipioa da, ja, mozatzen dut, eh? Egoera desberdinan dauden kasu honetan hizkuntzak, berdin tratatzea ez da berdintasuna, bidegabekeria da. Berriro, egoera desberdinan dauden hizkuntza berdin tratatzea ez da bidezkoa, bidegabekeria da. Aldiz, helburua da ekitatea lortzea. Ekitatea da aukera berdinak izateko neurriak hartzea. Hau da, printzipio honek zilegi egiten du, behar berdin badu zilegi izatea, baina bintzat ematen du, nolabaiteko sendotasun bat ematen du, onartzeko egoera desberdinan dauden izakiak, izaki bizitunak, izan hizkuntza, horien aldeko neurriak hartzeko eskubidea eta behar dela, beharrezko dela. Eta honek ere egiten du, bereziki neurriak hartu behar dituen, da? Hau da, kasu honetan, Euskal Hiztunen kasua, zilegi da neurriak hartzea, etorkizunari proiektzioa egiteko, plangintzak egiteko, eta onartu behar dute baita ere, joera nagusietako parte diren horiek. Hau da, hizkuntza hegemonikoak, hegemonikoen parte diren horiek ere, horiek ere eragiten die. Ekologian bezala. Ekologian normalian, gutxiengo guztiak bezala, normalian aurre hartzen dute, norbait, edabina euren buruan gain hartzen dute. Baina edabina izan badu beste guztiena. Bestela, problema. Ordu, kasu honetan, hemen garbitzu. Ordu, badaude beste eta balio batzuk eta asalto ez, segun asko, baina nik bi hauekin garbituko nintzake jarraitzare. Aniztasunaren balio unibertsala eta berdintasunaren printzipioa. Eta hirugarren zutabea, hizkuntza ekologia planteatzen dena, ezin bestekoa da, bueno, ezin gehan alditu, metan deskripzioan, azalpenetan, eta etikaren norabaiteko, bueno, ba, zera batzuk, nabardura batzuk ematen, ekin behar da. Eta ekologismak hortik asko dauka guri erakusteko. Horrek ez du esan nahi, orain arte ekin iztenik. Horrek ez du esan nahi, biziberritze plangintzetan eta biziberritze ekintzetan egin eztenik. Baina ematen dio beste, ikusten dut beste balio erantzi bat. Orokorrean iruzuta bagi dira nagusiak. Eta honek eragiten dio berriro, nire honetan oso astuna naiz, baina eragiten du mundu mailan hiztun komunitate bakoitzan, batez ere hizkuntza gutxituetako komunitateetan, eta ondoen, eta norbanakoaren mailan ere bai. Praktika pertsonalak ere plantatzen ditugu. Hau da, hizkuntza ekologista, takit esatko moduan izan nahiteken, baina horti dihoa kontu. Horti dihoa, zerraikik ez, pentsatu, bueno, badagoela, temat izaten nahi bat, ekintzen izaten nahi bat, militante izaten nahi bat, iruzutala. Zerraik ez den, gure, izkuntzaren kasuan, zer da ekosistema.
Bueno, eta zenbait ezkabakoak eta aurduak eta aurduak eta aurduak zerren ekosistema, hizkuntzan ikasuan zerren ekosistema edo ez. Nik hiru ideia edo bat edo bi edo bat ditut, baina azkar-azkar ezaguna ditugun gauzak sartu nahi ditut patxamela, eba terki honi. Hau da, ekosistema, hizkuntza baten ekosistema da ikustea bilduta ze elementuk egiten duten hizkuntza horrek iran deza. Eta hau, teoria hau izitasun etnolinguistikoa detzen zaio hori, etzen aplikat, etzen sortu hizkuntza ekologiaren baitan, baina izen hori jarri zioten, irurogeita hamazazpian, Jim Burris eta Taylorek, eta nik uste dut horrein funtzionatzen dula. Bizitasun, nahi buruz zitzen eta iruzutabetan hastatzen dira. Babes ofiziala eta mesartzen da, ze pixu daukan, ba, hizkuntza batek ofiziala izatea, eta izatearen ondorio sartzen dira neurriak eta ez? Babes ofiziala oso importantea da, eta gure inguruan begiratu besterik ez dago. Eta baina babes hori izan daiteke, bueno, hemen edabidea, hizkuntza, industria, erlijioa, eta nolabait, alderdi ofizialak lotzen dituen. Bigarren zutara importantea da, estatusa. Estatusa ematen dio, politika nolabait ematen dio, baina nik uste dut gehiago ematen dira gizarteak bera. Estatusak ematen dira, adibidez, hizkuntzarek ze balio duen, adibidez, esparrosko ekonomikoan, ze balio duen gizarteak mailak igotzeko, ze motatako pertsepzioak sortzen dian horren inguruan, ez? Eta azkenik, hirugarren zutabea, eta jazabe osatzen dira bakoitzen, baina ideia oinarrizko batzuk esatearen. Eta hirugarren zutabea oso importantea da balio demografikoekin aritzea. Desberdin da, hizkuntza hiztun gutxiko izatea, edo hiztun kopuru handiko izatea, baina batez ere oso importantea da kopuru hori nun kokatuta dagoen, ze portzentaietan lurralde batean, ze motatako moimentu demografikoa dauden, ia etorkina dauden, edo joakinak dauden, hau gure kasuan, beste kasuetan ere, bai, baina egin ditzakegu ekosistema honen irakurketa oso desberdinak. Nik plantatzen dut askotan, eta nelogurari, eta fin, askotan plantatzen dut hartuzkero euskararen kasuan, zein da euskararen ekosistema, Baskurasko egingo genuke irakurketa bat lurralde oso hartuzkero. Tautun egingo genuke. Bueno, zein da euskararen kasuan, zein da beren lurraldea? Mundoka babes ofiziala. Zein estatus dauka. Zer balio demografika daude. Eta egingo genuke nolabaiteko euskararen osoaren irakurketa bat, eta horren araberako plangintzak eta horreta bat. Baina baduan egin ditzakegu ekosistema desberdinetako azterketa batzuk, eta horren arabera planitza desberdin. Beraz, hau oso poliki begiratzeko kontua da. Eta eskolarriaren kasuan batez ere, beste kasuetan ere bai, nire ditzen zait, hemen gauden ez, nire ditzat asko interesatzen zaiten kontua da, balio demografikoekin ze estatus ofizial daukagun hemen, han, edo beste lekuetan, eta horren ondorioz, ze motatako Adamanak sortzen da komunitatea eta hiztuntzaren artean. Eta hemenik salto ginez, agertzen da, hemenik ze pertsepzio sortzen da hiztunen gane artean. Hau da ekosistemaren kontzeptu. Jarraitzen dut ekosistemaren kontzeptuarekin, izan ere, nahi dut, handela gutxi, Mikel Zalbide, ez dakitzuak sortzen dut, nire Mikel Zalbide sozialista oso ingotena. Jakin zua da, eta hori dara gutxi, epatezu. Galdera, bueno, importantea dara, galdera zuzenak egiten jakitea. Erantzunak ematen asmatzea importantea da, baina plantatzezu, benetan importantea dena, ze galdera egitea da. Eta behar plantatzezu, galdera eskolaren kasuan plantatzezu. Zein neurri ziurtatzen du ongien, aurdutako hizkuntzaren belaunez belaunezko transmisioa. Hau da. Hizkuntz ekologiak helburu bat du, zango dute ekologia bezala. Hizkuntz ekologiak dauka helburu ia bakarra, eta da, ahondutako hizkuntza urrengo belaunaldien zat pasatzea. Hori nola egiten den guk,
asmatuko dut, baina helburua hori da. Kontua da, Mikel Sanchezek esaten duen bezala, zein neurri da ezinbesteko importantea hori gertarri dadin, ez? Kasu honetan, behar plantatzezun belarnez belarneko transmisioan. Hau da gunde importantena. Dakigunok transmititzea. Baina, transmisioa ez da hori bakarrik eta hau ekarri nahi dute, euskararen kasuan, bereziki importantea delako. Euskararen transmisioa da belarnez belarnez gertatzen dira, baina, gaur egun, horizontalean gertatzen den zerbait ere bada. Ez da bakarrik familian gertatzen dena, bezik eta sozialki gertatzen dena, beste transmisio bide batzuk bada delakoa, da, eskolaren eraginez. Eta, hori ditzen zen jo, bueno, ikarketa batzutan eta bueno, terminologia batzutan, plantatzen da sozializazioaren bitartez egineko transmisioa, honetaz ez egiten du Pablo Casadesek adibidez. Hori, kontua da, begiratu behar dela, ekosistemikoki zer plan gintza egin euskararen ziurtatzeko euskararen transmisioa. Bai, familie, eta familia, edo gune euskaldunetan, eta gune euskaldunetatik sozialki zabaltzeko. Hori da, beraitak esan dut, dira marra gertu. Hori da, galdera nagusiena. Barrilo, nioa, interes berezia daukarnik kokatzeko hizkuntzaren ekologia, hizkuntzaren ekologia mundu mailako fenomeno bat bezala. Eta hontaz, ekologiak zenbat eta gehiago irakurri eta zenbat eta gehiago sartuta erakusten duten bezala. Nagusi, bueno, irutzen zait, kokatu behar daukagula ekologiaren praktika mundu mailako fenomenoaren barruan. Eta euskarri jasa berri. Begira, hankan mundua, euskaren dago. Bale, nire batxio. Hau da, beste gara bat, eta da munduko egoera. Hau da, Norogek plantatzen du, egitako ikerketa batzuen arabera, eta ez da baitatu da mapa hor, baina bueno, erabiltzen dugu etengabe. Munduan, ditu gara bera daude, 6.000 eta 5.000 hizkuntza. Zorun eta zenek esaten du, ez gasartuko hemen, 5.000, 6.000, 7.000 hizkuntza hori dira. Ez da nesatzen da, hizkuntza zer den eta dialekta zer den arteko ez da behar. Hortasun, nahi bat zuen, beste momentu baten hitz egin dezakegu, eh? Baina, kontua da, ez dakigula zenbat hizkuntza daude. Baina, bai, hemen, ipieta daude, puntu bat kointza da hizkuntza. Puntu, eta espero da. Eta ikusten duzuen bezala, munduko hizkuntzen banaketa ez da homogeneoa. Dabe? Mexikon izugarri handia dago, zunaldanetan, Zafraskiko zunaldanetan izugarrizko hortze kontzentrazio oso handia dago, hizkuntza asko dago Nigerian 80-tik gora, Kamerunen 300-tik gora, hemen handetan izugarrizko hizkuntza pila bat dago, Amazonasean izugarrizkenik ez, hemen izugarria da, eta hemen ozerro barean oso handia da hizkuntzen kopurua. Hemen ez dira agertzen jakina hizkuntza eratzaileak deitzen ditugunak. Zaten aterako beste mapa bat ipinik genezaken eta esan, bueno, hamen dago espainera, kastelania, hamen dago inglesa, hamen dago desataka frantzesa, hamen dago frantzesa, eta ez? Hemen erakutsi nahi dira da, bertako hizkuntzak, nola bat ezan, uste maria zuet beste metafora bat eraltzen, hizkuntza endemikoen bertako izkuntzen mapa, munduko basoen konzentrazioa nint dagoen. Horren inguruko mapa bat. Eta ikusi daiteke, eskaturretu zelte, baina kasualitatez, hemen dago izkuntza edo kultura niztasun handiena, eta hemen dago bioniztasun handiena. Hortaz, lan asko egiten ari da. Izkuntza gari asko, biologo asko, begiratzen ze harreman dagoen bioniztasunaren artean eta kulturaniztasunaren aurrean. Hain da horrela, adiez Luis Mafik izkuntzalari bat egin du, nolaik, montaje bat egin du, biak batuz. Eta ikusten dena da, harri-harri-pik munduko zonalde bioniztasun handiena dagoen zonaldetan kulturaniztasuna, izkuntzaniztasunare orgun eta handia den lekuak direla. Eta saiatzen egin egin begiratzen, hor zer arrazoi dagoen. Bueno, iruditak ezak edo, zerbait gertatzen den zonalde batean,
bialistasun aia handia izatea, eta esaten da, bueno, ba, inguruneari, nola gaitea, nire bilo gogek, zan dute gehi, nire baina hobeto, baina nola gait, bialistasuna sortzen da, nola bait, bertako, bertako, nola zan, aldarrei fiziko, fizikoi moldatzeko beharraren ondorioz. Ba, kultura egin gauza bera gertatzen omen da, ebitzat, plantatzen nahi da. Ego plantatzen nahi da batzuk. Horrek, erakusten du, hizkuntza bakoitzak komunikatu horrek bere inguruari daukan egokitzeko gaitasun. Bueno, da da hizkuntza bakoitzak lantzen nahi da bide bat. Horiak, zer da, goen hizkuntza niztasunaren inguruan. Baina, hain dela, berreta marruztei jadanik, ikusi zen puntu bakoitza, eta hain daude, honetako kuadroak diauek, puntu hauetako bakoitza da, arriskoan dagoen hizkuntza bat. Mapa horretak, puntu bakoitza da, munduan dagoen arrisku, hizkuntza gatzeko arriskoa. Eta bizu egin zinpresioa egiten zuen, egin diarko batzuk ikusi nuela, baina izu behar zinpresioentzean, kontunek, izugarri egiten zaik, 6.000 izkuntza, 6.000 bosten izan, 6.000 bosten izan, 5.000. Erdia baino gehiago, izkuntza dara batzen iritziz, are gehiago, hogeita bat garen mendean galduko dira. Honeko da, hogeita nara. Eta horren esan egin oso indartsua dara egiten zaik. Arri garria da, gogorra da, eta gertatzen egin dut zerbait da, eta kontua da, bioaniztasunaren galeraren aurrean gizartea sensibilizazio maila bat duen bezala, hizkuntzaren galeraren aurrean mundu mailan dagoen sensibilizazioa oso txikia dara. Honetan, esan dezakegu, desagertzeko arriskoa, hizkuntza desagertzeko arriskoa beti galdu dira hizkuntzak, historian zehar, arrazoi bat edo beste. Baina gertatzen nahi dela, gertatzen nahi da momentu honetan inoiz baina azkarago gertatzen nahi dela hori. Eta esaten nahi dela, ez? Baina egun urtetan, baina laro eta mar esaten dute batzuk, galduko dira. Eta bioaniztasunaren galera ez da inoan bio portzentaietan. Eta aldiz, erantzuna, lortu da, nolabait, sozializatzea, bioaniztasunaren galeraren aurreko erantzuna eta honetan ez. Baina ikutik kultura eta hizkuntza ez da lehen importantea. Gizakian ezagut, harri darri ere bat. Eta gu, hizkuntza ekologiaren atzetik gantzara, pentsatzen ari gara, bueno, akaso, sensibilizazio bat egin beharko genuke, horren aldez. Galdera horren aurrean erantzun behar horretan. Ba, hori mundu maila esan duen bezala, Ba, etorbeite zer, Euskal Herri maila esan duen bezala, bi bide daude, ekologiak ematen ditu aztertzeko edo plangintzak egiteko bi bide ematen ditu, bat. Hizkuntzen arteko harremanak eta beste hizkuntza den ingurunean ekosistena esan dugu bide horretatik. Sartuko naiz lehenengo puntu horretan, Euskal Herri maila. Dauzkagun, hizkuntza desberdinen arteko harremanak. Gain-gainki begiratuko dut, ez dago astirik, eta nortaz, bueno, puntu batzu bakarrik aipatzeko aukera daukat. Zer daukagu Euskal Herriak? Euskal Herriak daukagu lurralde bat, lurralde horretan daukagu bertako hizkuntza. Hemen zegoen, beste hizkuntza etorri horretik, txura da nez, pentsat. Hemen zegoen, eta momentu honetan daukagu hogeita bat garren mendean daukagu egoaldean hizkuntza bat edatuago eta estatus ofizial maila handiago duen gaztelania eta ifarraldean frantsesa. Baina badaukagu baita ere, inglesa hartzen nahi den indarra hortaz hitz egitea euskaraz komeni dela, lingua franka bezala erabat eratzen nahi da munduan, eta badirudi inork ezin duela horren aurreko erantzun fundamentuzkoik eman, badirudi hori hartu dagoela, eta badaukagu, hauek mapanetan egin ditut, momentu batuen dela bost bat urte, bost ez. Kaso zazpi bat urte izan nahi genuena, migrazioatik, imigrazioko pertsonak ekarritako hizkuntzak gure herrira. Eta egin genuen hor bat ikerketa batean, ikerketa horretan ikusi genuen egun hizkuntza bat zirela kanpotik etorritakak Euskal Herrian. Momentu honetan esakin hori da kontra, ezin izan dut jarraitu bide horretan, baina
Oan dara zazpi urte, egun izkuntza zia, zaten baterako, izkuntza, hau guztia, desu ikusko gana, hau guztia dira, izkuntzen izenak, Afrikatik etorritakoak, Euskal Herria hamen, Europatik etorritakoak, hamen, Amerikatik etorritakoak, ez etorri bakar bakarrik, gaztelania ez egiten dutenak Amerikatik, ez diketan, beste izkuntza batzuk ekarri dituzte, aldi etorritakoak, orsakalia, ba, asiakoak, baina, ordu, nola, izkuntziko logelen ikuspegitik, zer egin nola kudeatu, nola planifikatu, ze areman mota planteatu, esaten egena, elburu bakar hori lortzeko. Elburu hori da, ez gure hau ez dira, gure ondoren guet, aukera izan dezatea euskaraz hitz egiteko, edo nahi izateko euskaraz hitz egitea. Ze areman klase begiratu behar. Nahi duenak esan dezake, eh? Baina, kontua da, hemen, aplikatu beharra daukagu, hau da deskripzioa. Deskripzio oso gainetik egindako deskripzioa. Zerbaitik gertatu den hori izkuntzikologiak astertu gara, zerbaitik baiatu behar puntu honetara, zerbaitik dagoen gaztelania gainen eta euskararen gaina, zerbaitik inglesak hartu botere hori nola baitez. Baina, egin dezagun, pasa, aipatu ditugun, balio etiko horien filtrotik. Eta, bueno, aplikatu ditzago bi, zera, bi balioiek, hau da, anistasunaren balio unibertsala, aplikatu ditzago hori, bai, euskararen kasuan, bai, etorri berri den hizkuntza horien kasuan, aplikatu ditzago berdintasunaren prinzipioa, hau da, berdintasunaren prinzipioak zilegi egiten du modu oso sentuan, izkuntza, aldutako izkuntzaren aldeko neurriak hartzea. Eraz, indartuta aterako ginatuke, pentsatzeko, bueno, hemen lurralde honetan, helburua da, euskara, urrengo belana dira, pasadari. Zer neurri hartu behar dira, hori horrela izateko. Aplikatuko genuke, aipatzen denean, ekosistema hori, begiratu beharko genuen dagoen indartsuago ofizialtasunaren ikuspegitik, eta behin hori egin ezkero, prinzipalik aplikatu ezkero, plangitzak egiten hasiko ginen. Ba, honetaz ikustet, gero izan gero da, okera ditzeniteko. Eta bigarren kasua, begiratu ezan, ze funtzio dauka izkuntza bere, euskirak bere ekosistema. Ze funtzio dauka, ze esanai daukan izkuntzak, iztun bakoitzaren zat, iztun komunitatearen zat, iztun komunitatea zer den, nola zabatzen nahi den, nola murrizten nahi den, hamen, agertzen dira, nola baita esan estek jarri dutela, bai. Zehar eman dagoen, iztuntza, iztun bakoitza eta komunitatearen artean. Iduki hori da, nola bat, sostenatzen duena, irauteko gaitasuna. Eta hor sartzen da, asko lantzen nahi dian, izkuntzak berak daukar esan nahiaren aztaketa, hau da. Ze berezitasun dauka izkuntzak berak, bestekin konparatu zezate baterako naturarekiko harremanean. Ze nola, iau irudikatzen duzen, hau konparatzen denik esate baterako flitzaren gaiarekin. Flitzak ematen digu historiaren informazioa dago eta bilakun dago. Izkuntzak gauza bera du, izkuntzak gauza bere barnean badauka naturarekiko eta beste arma batzuk egiteko gaitasuna. Oh! Hau, hemen oso importantea da begiratzea zer motatako harremanak dituen izkuntzak bere testinguran, bere lurraldean, bere zer. Hirugarren partea pasako naiz. Behin hori eginda, ikusita nazioarteko azterketa eta komunitatearen azterketa, bueno, ze planetzak egin egizte, itzein dezagun, akaso, baliotik hauen inguruan. Beste bat gehiago, pinide, dizkuntza ekologiak oso importantea dena. Beraz, hasiko da, anistasunaren balio unibertsala, berdintasunaren prinzipioa, eta subsidiaritate prinzipioa.
Subsidiaritate printzipioa ez da ekologiatik datorren zerbait, soziologiatik dator, baina nek esan planteatzen duna da hizkuntzaren kasua. Hizkuntza gutxikoak egin dezakena ez dezala handiago batek egin. Oso simplea da. Oso simplea da. Baina oso eraginkorra denaren sensazioa sensazioa eta ustea eta praktika horrela garamatza. Printzipio oso eraginkorra da eta batez ere aplikagarria esparru guztietan. Berriro dio, subsidiaritate printzipioak dio bertako hizkuntzak egin dezakena ez dezala konpoko batek egin, ez dezala ondiago batek egin, ez dezala nagusiago batek egin. Eta azten beste balio bat jarri dut hemen, badaukalako zer ikusia bai ekologiarekin eta bai beste erantzunkizun batzuk, eta da gizarte erantzunkizun kontzeptu bat. Hau asko aplikatzen nahi da, esatuko enpresa munduan, eta horrelako eragile batzuen baitan, ez? Azken finean, akaso bada garaia, plantatzen hasteko ere, erakunde pribatuek ere badaukatela nola baiteko erantzuna gizarte mailan, ez? Eta hori aplikatzen nahi da maila ekonomikoa, baina hizkuntza ekologiatik plantatzen egia jada, inak markoa da honen garapen honen atzeko garapenean, baina bara garai asko dut asko eragile pribatuek ere hor zerbait esaten hasteko. Bueno, toka bukatzea aldea, baz? Bukatzea aldea, baz? Hizkuntza ekologiaren aplikazioa, barkatu. Lau esparrutan jarri dut, nun aplikatuko genuke, hirugarren partean, Herri administrazioa, hizkuntza plangintzan, lehen esan dakoa, aplikatu beharko genuke aniztasunaren balioa eta berdintasunaren printzipioa, bai herri osoaren, herri esan nahi dut, lurralde osoaren praktikak eta plangintzak irudikatzerakoa, baina baita herri zerriko plangintzetan, eta irutzen zaita oso importantea dela ze egoera soziolinguistiko oso desberdinak ditugu, paradia. Gizarte mailakoak, gizarte mailakoak esaten jartzen dut gizarte eragile, kultura eragileak, beste mota, administrazio ofizialetik kanpoan edo gizarte eragileak diren horiek ere badaukate zer pentsatua edo aplikatu ezakete, eta norbanakoaren ikuspegitik. Norbanakoaren ikuspegitik bina osatxo bakar. Interesan geritzen zein du dela, pentsatzea izkuntza, norbanakoak gutako bakuntza dokan ibilbide linguistikoa zinen. Hau da, denako dakigu, kasunetan, euskeraz nahizinez, euskera gaztelania sobrasko batzuk frantzese jatu dute inglesa, eta badakau kontaktua beste hizkuntzekin. Hau aplikatu ezkero, bi printzipoiek aplikatu ezkero, eta ikusi ezkero, etorkizuneko ikuspegian, segura asko, kontzientziak lagunduko liguke hizkuntza bakoitzari funtzio desberdinak ematen. Esate baterako. Nik, ez dakit, inglesarekin badakate, bueno, eztabaidatzeko gogoa, eta eskoletan eta aigia honetan eztabaidatzen, ze funtzio ematen diogun gizarteak burua, baina baita norbanakoak ere ingresaren kasuan. Zeto gara gola, zer osunakoak. Hizkuntza biografiaren kontzientzia. Ba, eta bukatzen dira. Ia zen nahi izan zinetenok, zarazuari entzun genion, esaten gauza bat eta karri nahi izan dira. Zin ikuste badukara lotura handia. Zarazua planteatzen zu, ze motatako motivazioak izan ditzak egun euskeraz egiteko, ez gu ondoren gobelan nalikoek, ze abrazo izango duten euskeraz egiteko. Eta plantetzen zuen, mota desberdinetakoak, akaso ez du ikusiko, baina irakuriko izue, bat zen fluxu motivazioa, hau da. Egiten zait, fluxu motivazioa da, nolabait, datorkiguna guk jaso eta ondoren guai, ematearen kontzientzia bat dela, fluxua da. Guk jaso nolabait, ez gero ganatu, erabili, aldatu, moldatu, egokitu, eta ondoren guai, ematearena.
Zazet hori dela, segurasko hiztun komunitatearen gunea, muina, den zerbait. Baina horrekin bakarrik, muina hori izango genuke. Bada motivazio pragmatikoa, motivazio pragmatikoa da, hizkuntza bat erabiltzea, sozialki, edo beste arazo batzun gatik, erabilgarri delako, nolabaiteko, onura batzuk lortzeko. Hau da, importantea baldin bada, hizkuntzak jakiteak, gure kasuan euskara jakitea ba ez dakit, ba, lanpostu bat izateko, edo beste oste, beste mota bateko ostea izateko, ba, hori izango da motivazio pragmatikoa, erabiltzeko balio dit eta niretzat onuragarria dit. Oso, oso, iruditzen zait, importantea dela, gure kasuan, euskararen kasuan, emaitza oso onak izan ditu, eta ez dut uste baztertuko denik. Aldiz, iruditzen zait, oso indartu beharreko zerbait dela, bere balioa eman behar zaiola, eta ale gehiago bultzatu behar dela. Bi hauek oso importanteak iruditzen zaizkio. Balio txatzia ematen duena, balio erantzia ematen duena. Hau, zuzen lotzen dut ekologiaren edo ekologismoaren edo ekologia dokan unibertsuarekin. Hau da, iruditzen zait, ekologiak kokatzen dula globalizazioaren parean, nolabait uniformizazioaren aurrean nabarmendu behar bat. Zait, globalizazioak dauka joera bat dena bat egiteko, joera da kultura bakarra egiteko, eta baitik izkuntzaren esagatzen dira, bakarra betan inglesa hitz egitea guaz, edo gaztelania hitz egitea guaz, edo badago joera nagusi bat eta ideologia ere potente indartsuena ezin dugu diskutatu, hortik dihoa, homogeneotasunaren aurrea, baina iruditzen zait ekologiak eta ekologismak egiten dena da justu kontrakoa. Justu kontrakoa. Ematen du, balia ematen dira nabarmen du nahi bati. Nabarmen du zentzu honenian, identitatearen aldetik, balio erantzi bat ematea homogeneitasun horretik kanpo, iruditzen zait, interesgarria, oso interesgarria dela, eta gainera behar lotzen du sorkuntzarekin, plazerarekin, eta bera. Eta laugarrena berak plantezen du mundu berri baten ametsa. Eta berak, haipatzez dakik gogoan dezuen, nire izugarri usputa bide berriro konparazioak egiten ditut. Mundu berri baten ametsa, hau erabatu lotzen den dik izakien, ekologiarekin. Azken finean ekologia plantatzen nahi dela paradigma berri bat, paradigma berri bat. Ez da nahi dut, izagarapen ere dut berri bat, mundu berri baten ametsa dintzat bait, eta akaso problema da amets zela planteatzea, zer ekologia plantatzen nahi dela kolapsoaren arriskoa, eta ezkuntz ekologiatik ere, duten zait, hortik ere jo beharko denukera dutzen zait, ez diogunak garrantzu beharraineko garrantzia ematen, galera horrek ekarri zaken kolapsoak izaten baina. Horren, plantatzen duna da, behiatu bat zaiola, eskerak kasuanen dara edo eskutz gutxitu batek eman dizakela gizakiari eta gizataldeari eta komunitateari eta gizateari eman dizaiuke balio erantzi bat. Ez dakit nola, zen. Masaren, munduko masaren artean, baiteko, pa, zera, ez? Bizitasun bat. Eta, bueno, guelta batean eman ez dion, ikustet, geok batula juten gehan eleko bat edo bestea, bueno, batzutan juten gehan masara, batzutan juten gehan, ez dit, nola, esan, Madrilla, gometez, askotan juten gehan, nortasunaren bila, zer berri eman dizaiuke, horren bila, hori mundu berri baten ametsa. Eta mintzaren almena, bueno, hau, mintzaren almena da, izkuntzak, lehen esan dakoa, izkuntzak eta uka, plazerarekin lortzen den hori. Luizazek, hau, ez, nik personaki hau iritz personal daera bat, mintzaren almen hori, ez da gola denon esku, luizan zen. Bada, hor, landu beharreko zerbait badago, baina hori ere badagoa. Eta dena da, beharrezkoa, dena da, ezinbestekoa. Ezinbestekoa ezkartu, dena da, baliotsua. Norbanak bati, hau, balio torri. Ezin dena pentsatu da bost motivazioak pertsona guztiengan egongo direla. Hori da, ni ustez, idea oso importante. Ezin dena pentsatu pertsona guztiok izango dela motibo berdinak, arrazoi berdinak euskaraz hitz egiteko.
Ez zait, hori daukaguna, gure gizartean, zabaldu beharreko ideia hori dela. Denok ez daukagu, arrazi behar dira, baina lortu behar dut denon artean, pasatzea urrengo bera hona dira. Ist! Honean, idea nagusi batzuk irakurriko ditut, eta, ikusten dut, nahi izan ezko, hitz egiteko aukera izango dut. Iraunkortasuna da idea nagusia, ekologiatik etorritakoa. Iraunkortasuna da ondorengo belaunaldientzat euskara jaso, erabili, moldatu, egokitu eta ematea. Eta hortarako zer hori hartu beharriak ikustea. Hortarako begirada ekosistemikoa erabiltzea. Bigarren idea, aniztasunaren balio unibertsalaren ideia zabaltza. Eta oso baneratu nik uste, oso baneratuta izatea. Eta horrek, baldintzatuko du, seguru, baldintzatuko du, bat gure hizkuntzarekiko harremana, eta baita beste hizkuntzarekiko harremana. Hirugarrena, baldintasunaren printzipioa, baina aurrera esaten nahi naizena. Baina oso sendoa da, neurriak hartzeko bai maila makroan eta bai ertainan eta bai norbarakoaren gain ere bai. Hau presente izango badinu, berdintasunaren printzipioak, gutako edo zeinek izan dezake, portara pertsonalean ere aldaketarako giltz bat. Ekologiaren diskurtsoaren aprobetxamentua. Bueno, hau idatzen, badalako garaia, kulturari eta hizkuntzari naturari ematen zaion balioa aina ematekoa. Irutzen zait. Aitortu behar da, eta honetaz zehatzen, aztertzen hasi ginenean bendela urte batzu, munduganiztasuna zetaitz egiten hasi ginenean, egia da, gaur egun baino, askoz ere gogorragoa zela egoera maila honetan. Zan edo, irutzen zait, gaur egun mundu mailako kulturaniztasunaren galeraren aurrean badagoela kontzientzia maila altuxiagoa, eta horretik neur batzuk eta hartzen egin. Baina oso urruti gaude horretik zerbait fundamentozkoa egiten hasteko. Subsidiaritate prinsipio, gogoratu oso oinarrizkoa da, baina eraginkorra denaren ziurtasuna daukagu. Hizkuntza gutxituak, gure kasuan euskarak egin dezakena ez dezala beste hizkuntza batik egin. Hau onartuko balitz, gauzak aldatuko liateke, bai iztun komunitatearen, bai euskara iztunen gan eta bai ondoan dagoen euskal gizarte osoa. Militantzia da ekintza egitasuna, hau? Egiten zen, badala ekologiatik etorritako ideia bat, nahiz eta ez da berria, eta ez da ekologiaren kontu bakarra. Euskal gizartea badaki, honea du behar dimagia, militantziaren emaitza dela. Baina akaso momentu honetan, akaso, buelta bat emateko ordua bada, eta hori aktibatzeko ordua izan daiteke. Eta azkenean, lehenek bat duetena, badago sinistrimen bat edo sinistu beharko genuke, edo badaukago evidentzia batzu pentsatzeko norbanakoaren portaera eragina duela mundu maila. Zerbaitik esaten eta, bukatzen, Nik uste oso kontuan izan behar daula, euskal iztunok eta euskal iztun komunitateak aidatu dean momentu honetan, ez gara aidatu gu bakarrik. Euskara ez da ia desagertzen puntuan izan gizarte honetan denok axolagabeak ginelako edo jaren izan ditugun gaztelania eta frantzes iztun horiek oso gaztuak izan dira. Ez, hori ere bai, kaso, baina mundu mailako fenomeno baten aurrean gaude. Eta mundu mailan joera horiek buelta ematen hastea poliki-poliki hastea. Baina buelta emateko ere ziur asko mundu mailako zera batean, prozesu batean sartu beharko gara. Hortarako, norbanakotik, komunitatetik eta mundu mailan eragiteko